Mosen Bernat etxeparere kantuia. Mosen Bernat jakin bau gauza nola ginen zen, behar nora gabetarik egon ahal izan den. Heldu behar duien gauzen ez da eskapazerik, niko genik ez nuiela ongi gitez berzerik, bide gabek aritu nu bide nuien lekutik, erregeri gaizki saldu gertuz ogen gaberik. Jaun erregek mesunen zan janen gion bertarik, gaizez lagola entzun nuien bananik ez ogenik, izterbegier eneien malizian lekurik, joan endin enagien ogen gabe iesik. Balinetan joan esan intxogen duru nintzaten, ene kontra faltzeria beti sinetzi izaten, justizian entzun banintz sarrialgi nintzaten, haren faltaz asinuzu jaugitiaz dolu zen. Berzen gaizaz sensazia zurzi handia da, izterbegi duien oro nitan begi gaztiga, abantaian dabilela albaile segura, gaizapart egoistea beti ere hobeda. Ni gaixoa etxaiari ni hau jiniz eskura, eneunza eginak ere orai oro gaiz dira, haren menian espanengo nik nukeien zuzena, mirakulu banagi ere oraiene hogena. Faltzu testimoniotik ezine hor begira, alaz kondenatu zuten jeinkoare hilzera, bekatore gira eta mira ez dakegula, balinetan bidegabe akusatu bagira. Pazientzia dugun eta jeinkoak gizaina juta, malizia, dabilena berak diro mendeka.